Zermuz, Igor. Egunos. Arraunak, ton faktura Izan pasadea, Baina oso txarra zegoan. Gauza bat egingo dugu. Atera baino lehen, Bero pixan emango dut, horrek lagundu ingo duzu, bale? Gari. Bakizu zerekin egu ibarrazu kontu pixkat, txakurrarekin. Iritsi da gailurra ekstremeko azken atala, eta horretarako Idia Zabalera etorri gara. Oso proba bizia eta ezberdina izango da gaurkoa. Lehen bizi txakur krosa egingo dugu. Eta beti bezala, denetari gertatuko zaigu. Jo, eskirik ez da bidea, Estamos jodidos, Probaren bigarren zatian, Maria Zorroza eta Hasan Aitxao korrikalariak izango ditugu gurekin gidari lanak egiteko. Izan ere, 2 kilometro begiak itxita egin beharko ditugu. Ez da erreza izango. Joder, nun zatu ez. Hola, guraino? Goraino. Begiak itxita, gure zentzumen guztiak jarri beharko ditugu martxan. Eta tentsioa egongo da. Tentsioa handia. Sekiterak, inor jartzean el arrun. Musketu izan. Bueno, sekitza muske, deno dakau, mala hostia, ez? Arazoren bat edo beste ere gertatuko zait, eta garesti egongo da garaipena. Ibonen oioak entzu dituto. Ja, Alberto, galdu gaituk Maria eta biok eta unai, Amaierar arte tentsioa eta leia izango da. Gaurko saioa ere ikusgarri dator. Asteragoaz, denboraldi honetako azkenengo gailurra ekstrem. Bueno, a ver, prest ez da? Beti Igor, prest. Irati. Beti prest. Bueno, a ver, aurrena, 9 kilometro egin duzue, zakur bati lotuta. Gerria lotuta, ez? Gerria lotuta. Gero, zakurrek utzi, eta handik, begit, bendauta, beste 2 kilometro eta erdi eskaz, atxuko punta pasa. Atxuko punta. Bai, eta gero, joten zate beste analeku batea, han, dia, begit, iriki, beste 7 kilometro, korrikan. Idia Zabalera etorri gara. Eta bertan Asari Trail lasterketa egingo dugu. Hori bai, lasterketa gure erara moldatuta. Herrian hasiko gara korrika Ibon eta biok txakurbanarekin eta beraien jabeekin. Txakur krosean 9 kilometro egingo ditugu. Arteitako hornidura postura iristen garenean berriz, Hasan eta Maria korrikalariekin elkartuko gara, eta begiak estalita beste 2 kilometro egin beharko ditugu. Amaitzeko, izuzkora heltzean, begiak ireki eta azkenengo 10 kilometroak korrika egingo ditugu. Helmuga Atxurbin izango da, eta guztira 1550 metroko desnibel positiboa eta 21 kilometroko ibilbidea dauzkagu gure zain. Posible da txakurran gainean jutea? Txakurrari Zaldi horrengo baldin jarriko bezala. dio da. Zu harina zaude. Hori ba. Ni jotzen manaiz igerriko jo erki. Honen zakurrek jai dauke. Ni beste kaldereik baldaukat. Ni bakatzu Gehiagik galdetzu zuzu. Baskazu betzat. Bai. Zemu zure garrila. Nere Nahiko gerrilla... lan eman digu horrek, bai. Galdera nik egingo jateni, zemuz nere gerrilla. Gerriarena ez da bromatako kontua. Gailurra ekstremen astero proba bat egiten gabiltza, eta aste honetan 2 egun mugitu ezinik egon naiz. Garik tratatu nau, baina oraindik ez nago neure onenean. Azkeneko estremain, eta hurrengo gunen, hau tenen, hau. Gerri guztia blokeatuta. Kutikoa. Hau da, gerrilla. Ikusten duzu hemen, bultu gorri hau, basu dakazu olako egoera bat. Pare bat protuzio eta hernia txiki bat. Protuzioa dek diskoa lehorri da, ez da? Hori da, diskoa lehortu iten dela eta pixkanaka juten da puskatzen eta juten da atzealdea. Honek nerbillokin jotzen du nian, azkenean ematen du hankaldea, min hori, baziatik agizten do. Hankak eta zeuzkat, libre. Perfecto. Programazio horretik bildurra entxegen korrikai. Bai, karga hundiria egin da, azkenen zer dan, nun izorratu, eta arraunen. Eta horrek egak usteik, entrenamentu espezifiko arrauneko. Nosti bai, indiba makina honek egiten duna da berua sartu. Bai? Berua justo sakonetan iritsikoa. Orduan hemen dazkazu muskuloek gogorrak daudenak, lortuko eguna izango da biguntzia. Tratamentua jaso dezu, hemendik anetxea juten bazara eta sofan gehatzen bazea, berriro lesioa eta gogortasun hori berriro bueltatukoa. Agian, aste honetan gehatzen zaigun azkeneko froga ezin dezu egin zure ehuneko ehunean, bai? Baino, ikasi beharrezu baita ere regulatzen, egon. A ber, mugikortasuna berreskuatuet, behonea emate dut horriala.
Atletikan ondo dakazu, ez? Mitzi atletikan ikarra dakagu. Ni baino beto. Nik lana ondo egin nun. Zi hortan ez dakapate zelantzaik. Iboz ezabiltza, pixkat pena eman nahian, nola... Piskat izango hori egate. Entzun gauza bat, Ibon. Entzun gauza bat, Eta eskarri maldizik joka programazioa Baina, zailua ondo etortzen eta zuri hola astea. Herria hobeto, gairiek izan dituzulako arrisku ez daola, bere honea irala etortzen, eta horreka ez genuke arrazoi eduki behar. Entzun, mesedez. Txakurren historia zure gerrirako zabatere hona. Bai, hor, demora ustein juten bazara golpek ematen, txikituta bukatuko zu. Eta hasiko gara, jai, oi, eta iui. Eta horri buruz gauza bat. Zakurre, soka, heldu, eta beti mantendu pixkat tensu. Zergatik, zati, lasaitzen mazu zakurre, azelera hoitio. Lautzaliek emango jau? Kolku zakurrek emango jau? Zakurren jabek eta número eta, bai, noski. Lehen bizi kilometroak pixkat txakurrakin oitu eta gero... Seitu une hartuko duzu. Hartuko dugu. Txakurrak jarriko ite ritmoa. Berak tira inez, ritmo bat markatuko du eta horrek beldur pixkat emateit. Laguntzaile bikainekin inguratzen gara beti. Eta gaur ere bai. Gurekin etorriko dira Ekaitz Erauskin eta Jose Mari Altuna txakurkroseko korrikalariak. Ekaitz duela 6 bat urte hasi zen kirol honetan, eta Jose Mari duela 9 inguru. Ni Ekaitzekin joango naiz, eta Ibon berriz Jose Marirekin. Ze, eta bezintzu dira ba? Mimoko eskor batzu naiz du honek eta... Tito, Tula, Nela eta Flin. Jose Mari zer arrazaia, zago? Krister, eta Laskanos, die mezcla de galgo, Brako eta jaskin. Bai. Ni izate batako zein lotuta joan naiz. zu honekin. Ni honekin? Tulakin? Tulakin. Tula etorriko lehenekin. Txintxoa eta... Eta nik uste dut Nelak aukeratu nahuela, Pixka frenatzen jun behar zu hasieran, porque Zakurre hasieran oso fuerte ateatzea eta geho behar Zakurre nekatzanen, geho ia jutea eta errexago jute zehatzeti, baina Zakurre hasieran ateatzea tope. Ekaitz Erauskinen eta Jose Mari Altunaren alboan joango gara. Biak Euskanikroseko korrikalariak dira eta txapelketa asko irabazitakoak. Haien txakurrak gobernatzen lagunduko digute. Ni esplikau pixkat, zeo esan behar zaila txakurrei, o ze hitz erabili behar dira, o... Suabe, stop, esan da, baina ez, normalean... Ez, normalean pixka tiratuta, o beraiek ere sumatzen dute aldapa bera, pixka erakutsita aldapa bere ikusterakoan, pixka tiratu ezkero, bai, ezin duz batzera bota, baina bai pixka mantxoago jun. Bueno, Nela, suabe, Bai. Uste ondo moldatuko dira, porque txakurregia baki ibiltzen da, ikasita dara eta frenatzen da baki eta azkar esan da, poliki esan da. Pixkiat ogoitzeko eta nik uste ondo ibiliko dira. Arnesa behar duzu korrika egiteko, Hanka sartu eta gerria. hanka bat bakoitzeko, eta gero txakurra hemendik tiratuko du. Txikitaren zakur bat bagendun, indarri zenekoa, eta denbora asko bilia naiz. Zakurran atzetik baino zakurra itiraka, aspaldien naiz ibili, baina zakurrak probatzeko gogoa daukat, eta irutze zait gaina oso lagungarri izan daitezkela, tiraka emateko. Zakurrak gustatzen zaizkit eta proba hau egin dezakedala uste dut. Hala ere, naiz guztiz errekuperatu. Ez dakit nola moldatuko naizen. Ez dakit, ez dakit hilarik ere txakurrak zer ritmo eramango duen, baina hor entzute ditut eta kriston gogo egin dabiltza, horri beldurra ematein. Tratu egin daukagu zuk eta biok, hasieran suabe jungo gara, eta gero behin berotzen dudanean pixkatxo bat azkarrago, bale? Ez dut inoiz txakur krosik egin, eta urduri nago. Ez dakit txakurrek gehiegi tiratuko didaten, eta beraien erritmoa jarraitzeko kapasa izango naizen. Baina saiatuko naiz. Oi, nola? Lau, Aizu. hiru, bi, bat, horrela! Apa mutilak! Bazen aurrea! Poliki, Nati, poliki! Aizkorriko puntan agertuko dira, Alonso. Aizkorriko puntan. Jakin behar zu pixka Zakurre ematen. Bestela arrastan ematen zaitu. Honi basistik, ultratrailen bezala. Danak eman da. Amagoia, non zaude! Ziztu bizian atera gara. Nigatik motelago joango nintzateke, baina txakurrek ikaragarri tiratzen dute. Amagoia eta Unai, programako kamerariek nahiko lan badute gaur guri segitzen, eta moteldu egin beharko dugu. Bestela ezinezkoa izango da gaurko saioa grabatzea. Behar. Kaban eutxite zion, besoi gabe, karga, bera. Gehatzen hauk,
Ba, garra. Bale, itxaron. Magoian ikasi behar diogu. Tuna! Joder, tu. Zerako hasiera. Hau de gauza. Joder! Zer karritu ze, komunetik pasa gabe? Ez que, behintzat hori erakutsi. Olako ikondik. Hau, arratxo ketxe hau. Lasterketa etorrita. Txakurren laguntza. Txakurren laguntza. Txakurra geratu da. Bueno, ba, gu guazen, Gu guazen. Eneiz entera hori egin bapatean, hasi dira korrika bizian, da, joder. Horrela ondo, aldapa gora pila laguntzen du. Hau panela. Suposatzen da hori, txakur krosa egiteko hori, gauza hori dela, laguntza ekstra bat dela, eta orduan, printzipioz bai, bakarrik korrika baino azkarra juten zea da. Mira, ti ondo ziega gaur, venga, honea! Venga! Lupa! Hasegit ordu liongoek. Zer du? Ez haute zaitxulak egoak. Zau nervioso? Bai. Ega, las. Ingo du aldaketa. Bai? Bai. Nola izena honek? Tito. Tito, venga, gozen. Tuna. Kriston indarra honek. Hemen dialdia. Betzekit! Tuna. Joder. Honekin hobeto. Turula konfientzik ez. Juan, arazua, azkar jutu gela. Tito. Zer bitori? Ondo. Mentxe, suabe. Eman. Zer, ondo. Beharki. Tiriagabek, kargakin bakarrik, mantzukune eta kain geratzen nahi da. Azkenen motor txikia dezela. Ondo. Nola ikusi irtebea, Gari? Irtera? Ez dit denborarik eman ikusteko ere. Joder. Ziztu bizian, atera dira. Ez que zakurre gainea, eauteikio hor zaldik hipodromoten oten bien, puro sangre hori bezala eauteikio. Joder. Eta... Edik, han etxekan aurreneko kilometro bat ogin pixkat kostako zitek, baina, ba. Aurreneko 2 kilometro egutan, zakurrek daude. Gero zakurre berak lasaitu ditu, ja ritmo bat hartzen hasten dituk, eta ja poliki. Baina, azkenean, irtere izan dut ez lugu, la leche. Hola gustora juten da, Ari danela landan egiten, eta nik usten dian dira gorputzari, eta hankak doaz, pim, pam. Venga, Magoia. Gaura Magoiaren zako lana. Venga. Joder, nela, me cago en zot. Koma aurretik hartu? Koma aurretik. Bien artean segitan ondo moldatu die. Hasieran azkarregi gindozela iruditzen zitzaion, baina azkenan kanikrosa horrelakoa da. Txakurran laguntzakin zu jongo zinen baino azkarra juten zea. Eta azkenan ohituta ez baldin bazaude, sufritzen duzu. Ono? Oliki! Tito! Barrigar, ja nola tiazte, harra sentzazioa. Bueno, aldapa bera, eutxi egin behar zaie txakurrei, eta suabe juteko esan bestela. Suabe. Erortzeko arriskoa daukagu. Suabe. Nela oso ondo portatzen ari da. Haupa, Nela. Suabe, Nela. Suabe, hori da. Hola juten nintzen ni Tolosako bitontorretan Iboni esaten. Suabe, Ibon, suabe. Bantzeko parezido guazore. Gatu pixko bat hemen, igual ez? Txoingo jau. Segi. Venga! Jode, hau beharra, Venga, hauan! Joder. Zuma launtzen duen gora, Jesus. Venga! Gora ikiarri launtzen. Venga! Suabe, Nela. Suabe. Ba. Venga, Nela, hori da. Ba. Zekitenak, inor jartzean nire larrun. Tiene que estar en bidea, Sí. Estamos jodidos, segundia aurretik eta guk ez dakigu bidea. Pixkat minatuta da. Ustea du. Oain zeuzkiet tramu pare bat, ojarbide arte, ojarbideak baserri handi bat, hautza arte,
baserri arten da baserri arteko bidek eta hola, zementuzko bidek eta hola ditu. Sentidu hortan, estrapo zeiteko muko zeiketzen. Perfila nahi bidez ikustea, ez? Azeran ikusten dek, dala nolabait igoera, baina suabe xamarra. Eta gero, eta gero ja ojarbi pasatakon, ja mendia sartzen ditu. Tramo baten pistaz juten ditu, baina gero ja dek mendia. Hor ikusten deken tramo aldapa hori, gogor hori. Pixka mantzo guten magara gaur, berai gu baino lehen iritsiko jara. Ikaitzek aipatzezun importantea dela, sokaren tiroa beti tenso mantentzea, txakurrak jakin dezan denbora guztian ari dela tiraka. Bestela erritmoa galtzen dula. Eta aldapa gera, hori kosta egiten da, aldapa gera tirasko egiten baldin badu erortzeko arriskua ere badago. Asari Trail mendi lasterketa urtero egiten da irailean Idiazabalen. Bertako alguazila zen Mikel Garmendiaren omenez sortu zen, eta guztira 25 kilometro ditu ibilbideak. Hau prestatzen, Asari Traileko antolatzaileek lagundu digute. Lake esaterako, lasterketako antolatzailea eta korrikalaria da. Eta gaur, gurekin dator bidea erakusteko. Aldapa bera mati beldurra. Jo! Zuzen o ezkerretara da? Jo, eskirik ez da bidea, Estamos jodidos, egun dira aurretik eta guk ez dakigu bidea. Hemen irati bidea dakien norbaitentzat. Baserritatik eta sartu gara baso arte batean, eta ez dakigu eskumara o ezkerrera den pixkat aldapa bera o pixkat aldapa gora. Utzi, guazen korka, Venga, guazen, ni ritmo hartu nire martxan juna. Ez dakigu noruntzak jumar dugun, atzean gaudegu, txanda. Lake zuekin ez dijo dela. Oso aurretik doaz besteak. Irati eta Ekaitz galdu egin dira. Lake, lasterketako antolatzaileak gurekin zetorren, baina besteengana joan da. Orain bidea aurkitu bitartean, geratu egin gara, baina horrek urduri jartzen nau. Ez dut denborarik galdu nahi. Ze hori? Lehen dabiziko bide gurutzean gaude, ez dugu biderik hartu ez dakigulako, eskuma o esker. Irati, zuek bidea dago zirkulo horikin markatuta. Ipile baki? Marka horiek ditu. Alberto! Marka horiak. Bai, lake horiek, aurreko kintiek, kilometroko tartea, zero ja. Alberto, hemen Ibon, egoera zindan azalduko diat. Gu aurretik guaztik, baina atzekok bideek etzekitek. Marka hori batzu bazaudek, eta aia isegik aigaituk. Txanda. Beira, abek jarraituko jo, Bega. Aber, Ibon, egin behar dezuena gelditu. Gelditu zaizte eta iratirita itxonzati grabaketak eta egin beharra daudelako. Eta zein berdia, oan iratin da zai egon? Ostia, Ibon, tronko. Bai, ez tekio zenbait esbi audien da. Aurretik enjuten dana, perfecto, baina atzekua beti biztan uki behar dut txanda. Ega! Nahi, mantza favorez harrik agotako dituta. Ibonek guri ez itxarotea erabaki du, eta lake gabe segitu dute marka horiei jarraika. Gure zain egon da eta erritmoa moztu diogu, eta hori ez zaio bat ere gustatu. Hala ere, atzetik oso pauso honean gatoz, eta esango nuke harrapatuko dugun beldur dela. Ezkerra gora, Flynn. Ezkerra. Ezkerra, Nela, ezkerra. Ba, gora, ezkerra, gora. Ba. Apa, Nela. Venga, Josumari barkatu, lasai. Magaletxen gartzen hau eta... Venga, mendi. Hemendik. Hai. Apa, Magoia. Nahi zu probatu? Etxu berezu pixka txakurra, ikusiko duzu. Hartu, Magoia, benetan. Hori, txiko jazu. Bai. Edo beto da. Segi gora. Niri orain txakurrarekin itxi diate. Apa, Nela. Venga. Apa, Nela. Joder, horrela bai. Horrela bai, Magoia. Kau indizio ondo. Apa, Nela. Agora, Flynn. Oso ondo. Hori, apa, Flynn. Hau bai ekipo hain dugun horrentxe. Apa. Ufritu dut, baina era berean oso polita izan da baita ere. Konpartitzea, esperientzia, bai Ekaitzekin, txakurrekin, zerbait berria eta oso polita. Nela eta Flynn txapeldun. Aldapa gora bai. Oso ondo. Apa. Venga. Bista harra, gari, bista darra. Toki erra, akaso hemen, Alberto. Bai, hau oierri edek. Baina ize preskoatzeok, Jantzin barko dira, bestela. Hauek nondik handatozte? Han goitikan? Bai, oin etor balitu, zakurrekin, esiaren kontran. Bai.
horren goiti bera. Hau polita izango da handikan etortzen diren, handikan ikusi ditugu hor, eta han ikusten dek esie bat, dana, esi kontra de bidea. Eta gero hemen, zakurrekin hemen bukatzen diek, eta txukun bardiek, hemen ikusten da... Bera, Asari Trai, hor ikusten da bide hortatik, Insindiz Pinudi hori pasa, eta Pagari hori beti gora igo bardiek, ikusten ez dutela. Eta gero, Aruntz pasa, handia bendaken du, eta gero handi, goiti bera etxegarate aldea. Etxegarate itortzen dienen berriro hemen, zati gero hemen di Aruntz jumar dute. Jose Mari eta biok oso erraz goaz, baina nik nahi baino motelago, lankide kameralariek hala eskatuta. Amorratuta noa, irati berriz, oso pozik eta paus honean datorratzetik. Ez dakit, gaur nola bukatu behar dugun. Malostia jarri dituria, nahi, tenitzek, tatanen larrun jarri berdik, Ez dakitenek, inor jartzean nire larrun. Oidek, ez dakit inor jartzean nire larrun. Eta bestia egitzen egiten bezala, bale, Sensazio egon, aldapa gora, zakurrakin. Nola zintzen bizka mundu honetan, txakurrakin da. Hasi nintzen bizka korrika ibiltzen, txakurrekin egunero atatzen da. Behin Lujanbio remeroa. Toik ikusi nituen, pandala 8-10 urte, kanikros iten ibiltzen zira eta gustatu intzitzaiten da, beak hasi nintzen ibiltzen. Gustoa. Gero eta gero gustogo zakurrek ikasite duzu, zuke ikasite zu, eta zakurrek erakuste jozunen konpenetrazioa bi hon arte, beha bakizu noizatzen nekatuta, txua begogun atzea behitzeizu, gaizki balin bazoaz, asko ikasteu zakurrek. Txakurrak nekatzen dira sumatzen da. Baita, gutxiago tiratzen du. Bai. A ber, Irati, nola doa, lasterketa hori, txanda? Txakurrarekin gerozta hobeto, haien erritmoa ere errespetatu inbar da ez gurea bakarrik. Aldapagoratan laguntza handia ematen dute, baina horiek ere nekatu iten dira, orduan behar izate dituzte, atxeen momentuak edo. Halare, gogorra, aldapagoratan eta estudu indar da. Txanda. Polite. Gorra, bai, aldapa asko, baina polite. Igor ez gehiago, bai beste aldapa gehiago korrika. Tuna, venga, Tito, Ondo. Oain soltatu eta behar gaztu indarra, venga. Beraka diferentea. Beraka txakurrak epigarrenak, Titok, indar gehiozun lehenbiziko baino, tire egitezun, eta aldapa beran, ari eusten lan gehiago izaten dira, baina ondo. Keragarri lantzen, nik uste una baino tezente gehiago lantzen. Suave nera. Oso ondo flin. Digoen, martxe boli hartu, Bai, ez da useitzek. Txakurra zen, ikau taia. Ikau taia txakurre. Eta nire bai. Suave nera, pitxi. Nela, corazón. Suave. Azkarregi gindozela iruditzen zitzaion, baina azkenan kanikrosa horrelakoa da. Txakurran laguntzakin zurfungo zinen, baina azkarra gutuntzea. Eta azkenan ohituta ez baldin bazaude, sufritzen duzu. Goraino. Hor daude. Dale, baina hasi korrika ziztu biztian. Irati dator, atzetik. Bai, entzun, jako. Ni hasi nintzen, Eta Ibon, hone aldea ja? Bai, hemen ja, zati, ja, pasadik. Nik usten da, bera. Oide, guantxez. Handa toste, bai. Bain irurok horre elkarrekin, ez? Ibon jartzen da hor tope. Ali izan ezkeo, Ibon txakurren aurretik dugu zen. Usten badiogo. Ez da giti zertan hobea, Artxeitxako lehenengo hornidura postura iristear gaude. Txakurrek asko laguntzen dute, eta zati batzuetan beraiek eramaten gaituzte. Baina hala ere oso nekatuta gaude. Orain, txakurrak utzi eta begiak itxita 2 kilometro terdi egin beharko ditugu. Oka, behituk. Venga! Apa, Hemen dakazo bezarra esateko eta, Todos gunda goza? Gorra. Hai! Hai. Txakurra aldatu duzu, Bai, hau, ez zion ez hautzen da. Ez zuen nahi? Ez zuen nahi behagi. Hau, azkarra izikoan da? Bai.
Ibon oso fuerte dau eta beti gora ritmoa markatzen junda eta ondo. Maria eta Hasan. Opa, Maria. Zemuz? Opa. Zeue laguntzaileak, Hasan. Opa, ondo, zemuz? Hasan Aitxou eta Maria Zorroza izango dira gure gaurko laguntzaileak. Punta-puntako korrikalariak biak. Bilok alkarekin gara? Bai. Zakurrekin errez etorri haiz. Bilan dauzkazu. Bat gideatzea, tu psikologia masterrik oin aldezu lako zuzen. Bai, lehoi bat daukazu. Bai, lehoi bat, basurri bat dola. Zuko goxo batzuk esan da, zeitu xabatuko. Lazaitu. Hola, nato. Hola, biurrik okarra hartzen barru baino pasa. Eta hola. Bueno, a ver, momentutxo bat, Zein bar dezuen. Ara hemen antifaza. Iboni, hau jantzi. Babarrunak itxea, eamateko, zein Adiós. Oso durre ondixo marrau eta txikiat. Kalabasa ondina. Hola, Maria. Bai, poliki. No bideo ez da, como vean. Poliki. Bueno, animo, Bueno. Hala, segi hola xe, oso. Begiak itxitako zati horrek ez dit konfiantzak ematen. Benetan, arma oso garrantzitsu bat galtzen den. Apa, irate! Lehero eginda. Nola egiten duen tira, Nelak, txapelduna? Bueno, animoa jarretuko. Bai, eskerrik asko. Bai. Hemen lagun bada, kasu zein? Ibon, ikuste izaio, gorra da. Baina, bueno, a ver, irate gaur igual sorpresa emango jo, a ver, suerte hon. Ulandu biezuke. Bai. Honek hau zupu erreko Kontuz, eskerrera aputu Hor, bidia. Maria Zorroza eliteko korrikalaria da. Afizioz, gogo utxagatik egiten omen du korrika. Hala ere, txapelketa asko irabazi ditu. 2015ean Euskal Kopa eta iaz Euskal Herriko kilometro vertikaleko txapelketa. Munduko txapelketan ere, 3. lekuan sailkatu zen. Horrek egon lehau, pixkat gozatzean, Ja, hemen ingenke. Bai. Konuze. Orduan Hasan, ingo diogoain, begik estali, jarri dio. Hori, lotu. Eta baino bar ditzute, 2 kilometro eta erdi eskaiz. Hemen zulo pare bat inditzaket? Hola... Guazpiti begiratu ez da? Hola, zua. Elfarra. Bueno, hori da. Bueno, nahi dezutenen. Oso ondo. Vale, venga, animo, Hasan, suave, Zuk esan, nik zutaz fio. Probatuko dugu korrika probatzeatik, Tarte laburra da, baina, bueno, igual hor aukera izan dezaket tarte pixkat ateratzeko, ze aldapa gora hori bai ezetz. Raro, ez da? Ondo, Maria, Bai. nire hortzen manaiz ez dela. Eskumetik, Juana, hortik, hemendik. Hemen, arrama dauz. Ikusmenik gabe ibiltzea ez da bat ere erraza. Aste honetako probarako, Ana eta Juan Jorekin egon naiz. Biak itxuak dira, eta besteak beste, aizkorrira eta txindokira igo izan dira. Ea zer gomendio ematen dizkigute. Mendiak ze ematen dizu? Zotopatzen dizu mendien? Nei mota dizia. Mendik, eske beste bat naiz, ni mendipuntan. Juanjo, mendiak ze ematen dizu? Mendian ematen di, hoi baita ere lasaitasuna. Eta erronka da guretzako da. Nola ibiltzen zaten ikusuko aldeu? Bale. Ez aldoko zer hor probaiteko, begi tapatzeko? Bai. Aber ze sentitzen dan. Nik herriet, bufanda modernoitako bat. Zateko ez da berdine sentitzea o esaten dizuena. Beti makileak inana? Bai, mendin bai. Hor pentsatzek garrantzitsua izango la bestea, gidaria edo launa konfiantzazko izaten. Hoi da. Seguridade emataizu. Ana, zutzako zein da terrenoik, lurrik, zoruik txarrena? Harria? Bai. Zergatik? Eta mugitzen dienak, okerrenak. Fijo balin ere, baina ostatiko zapaltzen dezulako beti gaizki. Juanjo, bai. Talden zoaztenean edo gidari batekin ikustezte zuen bilaun, hau da joan beharreko formazioa, ezta? Bai, hori 3 lagun, baina gero junten baldin leku estuan,
jutena trena bezala. Hola? Ba, hola, trena bezala. Hola. Bai, Eta, eske bestela ezin da. Ezin da ibili leku estuetan. Zeite zaizueko horrago, igotzea edo geistea? Geistea. Ba, zu, zailagoa, porque jartzen duzu hankak behera, eta ez duzu ikusten nora jartzen duzu. Tokatu altzaizu, erortzea. Bai. Bakarren mapaiz, da? Bai. Normalian jun behar dugu plataformakin eta ibili, eta zapatzen duzu haber nola dago lurra. Alegia Chaplin bezala. Ba, Chaplin bezala, eta hola. Makilare bakazue. Hola potentzia, bai. Bombina falta? Bai, hori, bai, bombina falta, bai. Hola, dana gora? Bai, dana gora. Beste egiten, bai? Bai. Ba, igual, berko nuke makilen bat, bau. Artu hau, gure bastu. Moisés, emango, Hola, goraino? Goraino. A ver, Juan, erditzik ere. Hamendik, erditziko beto. Gero agarriko txu hamendik, eskerretik. Belarra dazpin? Bai, hori da. Nire hortzen maneiz askatu, Aber, besua bateako izuten. Zuzen? Zuzen, bai. Honin gorantza, eseko da dut, Zer moz esperientzia txakurrakin? Txakurrakin oso ona. Onda. Gero ekaitzek kontatu izki gauza pila. Bai, oen... Txikito! Onia pasa, bai, txikito noaz. Hor! Bai, oida. Bueno, Jasan, da hacemos doa demoraldia. Entrenatzen topera? Bai, bueno, oen dekan izan hola fuerte. Jasan Aitxau, Marokon, Atlas mendilerroaren magalean jaio zen, eta betidanik izan du mendiarekiko lotura. 2000 urtean etorri zen Euskal Herrira, eta 5 urte geroago hartu zuen parte lehenengoz mendi lasterketa batean. Gaur egun, bera da munduko kopako txapeldun ordea. Beraz, eduki nezakeen laguntzailerik onena daukat. Nik zuri zeite izute, zuk korrikazten mazara, nire suave korrika. Ez zuke izan, Ondo korrika o Ondo. Ez dakidana da, velocidade berdinean goazen, korrika edo oinez azkar. A ber, oinez azkar. Hola xendo? Begiak itxita izan da zoragarria, hor ezin zen korrikarik egin. Orduan, oso ondo, aprobetxatuz bizkat atxeden hartzeko, gainera Jasanek eraman nau izugarri ondo, artista hutsa, eta batez ere hori lasai egin doazelako. Aixo, kontu bat. Kontu zer? Bila tiageri aldatzetik. Ez da inorrez. Kontuz hemen, harrize dauz, da gorantza. Irati dator, Bai, entzun, Jakob. Jode, nun sartu nahiz. Atxan, alegia egiteko antzeraki. Mosketu izan, Bueno, deno dakau, mara hostia, ez? Hala, guazen epelea gari. Oain, jungo ituke zeraino, horre atxuko urrengona honu puntu horretaino. Han ja, antifazak kendu, eta berriro honea etorri behar dira. Honea etorri behar. Honea berta, bai. Horre txegarate ondotik, hemen zehar goitu beti gura. Kotxea dugu moitu behar. Hemen txion barrio berriro etorri arte, bai onda bai irati etorri arte. Eta gero ja, hemendik, atxurbiko helmugara. Hor, bai. Hor, perfecto. Eta hau, bera, eskarrizkue. Eskerreko hankila bajatu aldozu. Bera, hor dau, jazta. Epa. Basi hau, ja, mendik, hobeto. Batzua bizitu, Ni hasi nintzen, upa. Ia, paseu. Ritmo hartu, Lantegi astuna gaurko hau. Pauso bakoitza kontuz eman behar da. Beti zalantzan. Eskerrak Maria alboan dudan. Nahiko mantsogoaz eta iratik ez algaitu harrapatuko. Holaxe, erritmo hau mantendu beza, sentsazioa da berezia, soituta gaude. Erreferentziak izatera. Iratik gaztatu, ezta? Ez. Atentzioa jartze zaio, igual ohituta gauden beste. Hori zure gustatzen zaidan, ez ikustea. Aurrean dakan aldapa. Bai, guain dator, triston aldapa, osea, irati. Ez dudan ez ikusten lasai noa. Bueno, aldapa, hori hongo da. Ez dut ikusten, baina nire hankek nabaritzen dute. A ber, Ibon, hemen Alberto eta Gari, txanda. Zemo zaizeate, Maria, zemo zaizeate, Ibon, txanda. Bueno, oso ondo. Nei oskorra dana juntzaileak. Bai, horretxe bai. Horretxe bakarrik, Posten gara, Ibon, badakizu normalean ze esaten dan, ez?
Begiekin ikusten ez ezuna. Bihotzak erakusten dizula. Eta nik uste dut hori gertatu zaizula, zuri ere. Kontuz, hemendik aira. Zertan naizela, bihotzez. Txanda. Egitea esan, nik horrik azteko gogoz. Azkeneko zatua? Batek kupila gabe jogunez. Inoi itxoin gabe. Ez kamaraik ez iratik, eta ez arrat joi. Hori ondo izan dezue. Kontuz, Iban. Horrik azteko naiz, inoi zaion. Inoi itxoin gabe. Ez kamaraik ez iratik ez arrat. Korrika zaldikia bezala gozatzea. Gora. Txikitzea. Astiro, kontuz, astiro. Txanda. Barkatu, interferentziak egon dira. Errepikatu dezakezu hori, mesedez, barkatu, Barkatu, Ibon, txanda. Gaizto haize. Zaten egin. A ver, irati, kontu zimen, porque... Bai. Rista korra, bai. Zuko izaten, Aldatza, Bueno, abaritzen Bai. ez ikusi ez, baino bihotza jarri za, taupa. Gu pagadiko lorerik edernek. Bai. Epa, jude bai, makulu bezala erabiltzen zaitut, Jasan. Bai. Epa. Bai. Kontuz, bai. Moskortuta. Eta kontuz, Zer deu? Arrixetan eutzi. Zu nahi haindu, beldurri gabe. Konfiantza bat ez, Bai, ez da ginipa. Listo. Bueno, ni apur bat despista datzuenaz, orduen adi egon bikonaz seinalatara eta ondo gieu alizeteko, baina bueno, nik uste dut ondo moldatuko garela. Eskerra, auto. Bai. Jode, non sartu nahiz. Jaupa! Aito, sartu nahiz, lokatza. Nik agindu edurreta. Daskat, hankapilotak, Ibonek esatu moduan, hankapilotak. Animo. Juhu! Guaz, ya Guazen, mucho falta, ya la estera altapa bukatzen. Ibon da, zelan joan diba, horrek saski programak grabe dozu esenak eta zelako esperientziz izen da edo. Ondo. No. Joder, nik hau hartu dut kirol bat bezala, bai. Nik programa eskorre bat eitea, kilometro vertikal bat, ultratrail bat eitea banoa, hartzen dut kirol moduan, bai. Bai. Orduan, batzutan, alde batea usten nun, telebistako saio bat grabatzen egin da. Bai, dorsal bat eukiko bazendu moduen, da? Ja, bai, eta bi horiek uztartzea, alegia, kirola, lehia, hori, eta gero, denbora guztien kamarin zaion beharra, eta, karo, bere lan egin behar duelako eta grabatu behar duelako. Hori keharriko raintzait, irutu zaitelako... Juston, erokerixe, epa, atoz, Mugak zeharkat dutela eta osasunarenak baita nik izan, Irati dator, atzetik. Bai, entzun, Jakob, bai. Ez da gitu izango. Bai. Bai? Entzunin da, ez dakit. Ikusi ez. Kontuz, Ja. Ez da gitu izango, bai? Bai. Arragotzen, bai? Ez dakit, entzunin jakite. Ikusi ez jak, ez dago ikusten, baina zarataka ibili da. Horretik ez dira jongo. Irati, hemen, salto bate modu. Bai, a bere, zu esan, Bai, salto. Ahí ba, ez dakit nik ondo santu indudan. Kar, te pasak entzia bukat? Listo. Emakume honek, Miraria obratu du honek, Bai, Maria, ondo Maria. Ez harpia karra. Hartu eten erosko horraken. Ondo ikarri, ondo. Ondo, bai, oso ondo. Ahor daude, ondo. Dale, baina hasi korrika, ziztu iztian. Harrapatuko zaitutela. Bai. Baina, posama. A ber, Ibon, hemen Alberto eta Gari, txanda. Hemen, Maria eta Ibon. Anoa puntu bat zehuzea da korrika zigaituk, A ber, Ibon, Maria, Ibon, momentu baten, zurekin gauza bat itzein nahi dut korrikan hasi baino lehen, txanda. A ber, esan, txanda. Ibon, gauza bat esango izuz. Bai, atzetikan Osun aldamenen Unai jungoa. Badakigu Unairi ze gertatu zitzaion. Beste behin Guadalupe jaizten bai erori zan. Mesedez, kontutan euki, jendeak ezin dula zu bezain azkar edo zu bezain harin jun. Mesedez. Eta hori, ja, nik eskatzen dut, Txanda. Zesan nahi dek, egiteko gailurra antzerkiz, eta? Nigo jat, Txanda. Moztu inda, txanda. Egon minutu bat, Zer? Minutu bat zikoi. Bale. Eleteke zea, zerbait jatea hor. Bai, zo ez Bale, jango. Bai, listo. Bueno,
esperientzia, ona, jasan makina bat, gidatzen. Bai, bueno. A ber, Gari, txanda esan. Badakigu, lasterketa baten gaudela, oain zaudeten tokitikan, etorriko zareten maldaz bera, mesedez, kontuz jun zaitezte. Unaik ikizun arazo bat burgian, gorbea jeizterakoan. Unai erori izan Guadalupe jeizten, bai? Mesedez, ez ditugu beste istripuak ez nahi. Jun eta etorri lasai, mantxo eta seguro. Hirurok elkarrekin, mesedez. Txanda. Bale, jasoa, txanda, alegia egiteko, antzerki egiteko, ezta? Txanda. Nik ez dizut hemen antzerkirik egin behar denik, Ibon, ez dizut antzerkik egin behar denik. Nik esate dizut bakarrik guztien segurtasunaren gatik, mesedez, lana ondo egiteko, hori bakarrik. Iretzat, antzerkia baldin bada, antzerki bezala hartu zak. Bai? Baina nik bakit Unai segertatu zitzaion gorbean, nik bakit Guadalupen segertatu zitzaion Unairi eta baita kilometro vertikalan ere. Eta ez dut horrelakorik nahi berri ze, hori bakarrik eskatzea izu. Txanda. Bale, jasoa, txanda eta moztu. Unai. Moskeatu izan, be. Bueno, ze moske, deno dakau, mala hostila, ez? Unai gisa joa, unda hola. Bai, Unai. Bai, karo grabatzen eta txapurak tiraka eta, joe. Bai, azeran atera ziate, baina... Ja, Alberto, galdu gaitu Mari eta biok eta Unai, Kristo bat inda. Mina alkat leku danetan. Pixak minatuta da. Ostia duzke. Gariri kasu egin eta pausoa moteldu dugu. Oraindik 10 kilometro falta zaizkigu helmugarako eta Irati eta Jasani tarte polita ateratzen diegu. Hala ere, bada zerbait gustatzen ez zaidana. Eso barkatu bidea galdua, Ni marka horitik ez dut guztan. Lehengo... Borobilak ez, baina borobilan goran ikusi dugu, Bai. Nik ustetan behar dut. Herria. Hemen daue pasoa, baina... Zabalik. Hemendik ez da, A ver, han marka dago, Bai, han. Jue. Apa, Irati, venga, oso ondo. Azen. Ja, Alberto, Gari, hemen Ibon, txanda. Aurrera, Ibon. Ja, Alberto, galdu gaitu Mari eta biok eta Unai, Herreko markak ikusteizki hau, baina eskerritraleko marka borobil horiek ez. Orduan galdera dek. GR-ko markak balioiek? Txanda. Lakeri deituko diola, lake Iratikin jungo dek, eta berak emango ziek datu gehiago hiri esan alizateko. Hala ere, GR-ko markak etxagaratea gesten dituk hori bazekiat ziur, txanda. Eta ari gaituk segika, GR-ko marka vertikal zuri horiei. Konforme? Txanda. Horiek ez ditu GR-ko. A ber, barkatu, zuri eta gorrik dituk GR-kok, Zuriek eta hori balima dituk hori PR batek. Ez zekea zein, baina PR batek, txanda. Ibon, neone deituko zi bat Iratiri, bale? Txanda. A ber, Irati hemen Alberto eta Gari, txanda. Lake! Talkia pasatzeko. A ber, Irati, hemen Gari eta Alberto, txanda. Lake, galdu indirala! Alberto, lake neu. Pentsatzen diat, txigaratea jetxiko ziela hemen, zuten jetxiko ziela. Oain egingo diat saiakera bat, bai? Eta hor, bidea, etxegarateko bidea, variante, aurkitzen dutenen, etxoitzeko mesedez, bai? Ni oain etxiko neogeta, bale? Bale. A ber, Ibon, hemen Gari eta Alberto, txanda.
Ja, Alberto, entzun diago elkarrizketa, eta dutze guk etxegaratea jaisten nahi gaituz hemen kamioa entuzen diago, txanda. Hori de, zuek hor autobia inguru horta iristen zatenen, itxon hor, lake horretza jungo deketa, txanda. Nafarro aldea jungea, etxegarate aldea, eskubi hartu bergen duen berrize, izal aldea. Premio, Hasan! Apa, gati. Venga, guazen. Ja. Ai, ama. Ondo. Aprobetxatuko aldapa bera, eta pixka justu noala, eta hau da, zoragarria, Bai. Dago oso politia. Ara, zaizgorri, gorbeia ikusi gulen baita ere. Bai. Eta antza denez, Ibon eta Maria eta galdu indira, eta igual aukera bat euki dezakegu pixkat. Bai, rekuperatzeko tartea, porque aurretik doaz haiek eta. Baina, bueno. Bai, seguruna bai, harrapateko ditu. Ekingo diogu apurtxo bat? Bai, Venga, gozatzera. Hala. Hau, bai. Dake, hemen Ibon eta Maria, baskula aliatu gaituk, txanda. Haude egoerie, haude... Nik uste dut ez daudela inurrun, Maria eta Ibon. Neko gertu izango dira, Ibonen oioak entzu ditut hor. A ber. Hola, azten da, bere burua animatzeko, beha harrapatzen ditugu, Hasan. Bai, a ber, nik uste, bai, animo. Juhu! Eskumaitara, hori da, guk bestalde lantzen dugu bai. Beste ez nunda biltza? Etxegatzen zaikia. Oso horretik? Hau pasatze bat zego, irtetza bat zego, kemendik? Alberto eta etxera batek gainetik Babe. berriungan metra gaudela. Vale. Karreteran gorrika. Karreteran. Falta zitegura. Bueno, eman marra zego, emozio pixkati, gauzei, osea, que segi holaxe. Ode, asfaltoa baitxarren. Txakurra izango banu, Hasan? Haiet, hola, tiraka, Haiet, jarriko dugu arnez bat, hola, eta, venga, gora, hai. Apa, irrati, venga, oso ondo guaz, Venga. Kristo bat inda. Nina alkat leku lanetan. Baina, animoa goian. Eta, burkatuko dala amaira arte, Hasanek eta amagoiak badakite. Niretzako programari gogorrena, zalantzari gabe, azkenengo hau. Eta, bueno, Hasan junda denbora guztian animoak ematen, bidea erakusten, eta zentzu horretan oso ondo. Hemen beraik dazka lokalizadore bat, eta hemen neurtzen dugu beraien distantzia eta nola dauden. Irati dago hemendikan 500 metrotara, eta Ibon 600 metrota, 650 mar. Orduan justo gainen nola daude horren etzetikan. Bai, aki Ibon da itxuk. Bai, 150 metroko diferentzia bakarrik. Oain hemen beti gora, Ibonen torriko da. Hola. Bai. Bueno, estira. Bai, listo. Hola. Astiro bai. Tranquilo, Irati, izkoia. Baina. Bila unai nola da, zano makurtuta. Han beti gonea, ze ziztu ekarri dut. Venga! Apa Ibon! Ondo! Apa Maria! Korrika txiki txaka! Suave! Jangoikoan izan. Zer deba? Estrem. Txapeldu! Zema falta deu. Segun, Maria! Tope! Txapelduna! Alberto, zemak hau. Hemen neurtza denbora, hori lake dakitzen ondona. Pila, honai. 3 kilometro ditu. Pixka jetxi bera, gero terreno laua, azkeneko tramo gora aldea. Zemuz, Irati! Aldapan gora. Ni bakarrik aipatzeatik, Mira nola gozen danok, ez da indundik sartuan Hasan, baina dijoa garbi. Lagu erabat lokaztuta. Horreztu, lurrik lutzen. Irati! Jan, lasai. Ze pasada? Borkatila, mesedera. Sekretua. Itxito. Eziak txokolatea jan.
Nin pixka dakat. Iten du, Irati hartu bizkarrean? hola flojo bezala, faiatu itei. Eta zero zonoa. Pixka min hartuta dakat. Ustiatu. Txorkatu jakurtu dela eta. Irati hor txorkatila bihurritu eta orduan ikusten genion gainean maldaz bera etortzen eta oinez, eta justo bata besteari esaten, ez gertatzen zaio, porque arraro bazan. Bueno, alkarrekin ateko aldea. Baiala. Ei. Ke majo. Ni irabazteko esperantzio alde kasu. Esperantza ez da sekula galtzen. Vale, orduan zei egon naiz. Baina azkar, Ni oztu gabe. Lotzea eta egiten goga. Zuri lotzen izunian mantxo egiten nuen eta ondo, gauza. Oain, iratikin nago, eta utzi jasun lana egiten mesedez. Ez da barrean. Hau da, atxeden pizkat hartzeko, aprobetxatzen. Toki, Aizeleku. Toki aizeleku. Aizeleku latzu. Ikusiko zugo hain nola eteakoan. Gaur etxegaz ez noken iratin alde bat. Txizurkik sartuko estia. Bai, nin pixka bat dakat, baina ez okei. Txapelduna, atope. Ba! Bi! Da hiru! Ega, goazen! Irati puntu hori! 3 kilometro bakarrik falta zaizkigu helmugarako, eta Ibon eta Maria ziztu bizian atera dira. Hala ere ez dut esperantza galduko. Hemen dena amaitu arte ezin baita jakin zer pasako den. Zertzi egunetan bezala, hanketako minez. Guazen! Iepa! Apa, abro, Euskadi! Oide eta! 2 kilometro besteik ez zekaen? Bia! Ez tegiru izango baino. 2 kilometro! Gure moitu... Kilometro bakoitza gainean erdimaldaz bera. Bai, minutu kilometro bakoitza, 10 minututan daude. Azelera! Hasiko naiz pentsatzen nahi tonduta zaudela. Segi martxean! Alberto! Ardibila ez esaten dian, Hau izango da, edo esan dezakegu izango dela gure azken kilometroa. Hori dek, oin dena zeko eman barra hemen. Igone esan dipa, dena eman barra dira. Eukide asko zeu bigorrak emateko, Ze txistu ekartei beti gora. Iritsi garela? Ega gari, jo! Elmugan gatxuk. Ez genuen pentsatzen, honaino ere iritsiko ginenik, Eharra, Gure Euskal Herri bezalako, izango jo hor paraje mundu politia baino. Baina hau bezalakoik ez? Ez, netzako ez bintzat. Asari egin naben lehenko urtean, hau tramoa, eta, fatal. Ez zuzun moto izatezu egin bat. Auspoz edo ez da oroar gorputzak ez du lerantzuten. Hori da, fizikoa, igual larri emon lehenko zatizen, da bigarren dira. Gero buelti moteko. Automat! Opa! Da jurra! Apa lagi! Apa ya! Apa Maria! Apa Hasan! Apa lagi! Maria! Hasan! Maria! Apa lagi! Aizken pauso! Apa! Apa! Dia zabalakin! Heldu dio! Zariona! Ia izi! Txapeldun! Zorionak! Aizken pauso! Apa irati guazen! Oso ondo! Apa Hasan! Apa! Zorionak! Hasan! Eskerrik asko! Zorionak, Juan! Garaipena ez da lehen da bizi geratzea, baizik eta nire aukeren barruan dagoen zerbait egitea. Oda, niretzako proba bat amaitzea Segama Aizkorri bezala, edo Tolosako bi tontorrak amaitzea, nahiz eta Ibonen laguntza handia izan duen, niretzako ja irabaztea da. Orduan, irabaztearen kontzeptua zein den, niretzako ja nahikoa garaipen, orain arte egindako karrera guztiak korrikalari izan gabe egitea edo parte hartzea ja.
fijatu zaitezte zenbat gauza, zenbat froga diferente, zenbat kilometro egin dituzte eta zenbat esperientzi estremekok egin dituztela, ez? Oso polita dena. Nik lasterketa mundu ezagutzen dut, mendiko mundu ezagutzen dut, eta merito izugarria izan dute bik. Aizue, gailurra estrem, hemen bogatu segula? Juhu! Bale? Baina Txarrena, polita, izan da zuzako txarrena? Txarrena, igual hau, akumulazioatik. Pilaketa, onbezte bezera eta gero. Bai, hau txarrena nik uste. Nitzako eta argi eta garbi izangoet, ze uste zu izan dela txarrena nitzako. Txarrena? Bai. Itxinakoa. Zai egotia, bai. Horratioa! Zai egotia, bai. Urte terdiko pizu mogalduit, zai. Bueno. Gaurre, zuz. Lan polita da, den egotea, baino grabaketak ez dira egin errexak. Jende guztion egin aitzea, gutzako hori bada privilegio bat, sorte handiko sentitzen eiz. Zokoan gailurra martxan osarra zuen? Gailurra martxan. Bai, lasaiago ibiliko gara, eskerrak. Martxa hontan, ez da... Lasaixio, ez da zaila. Hau, estremo xamarra izan da, ez? Estremo xamarra. Netzako oso politi izan da, oso aberatsa. Persona bezala nik oso bete sentitzen naiz, egitan, oso atsegin izan da, eta oso politia. Dari! Berto! Jori, zailo horriak Hori jo! Zailo horriak inanimo? Topera. Beka! Gailurra extrem! Bukatu da gailurra extrem, oraingoz. Banekien gogorra izango zela, baina ez hainbeste. 7 saio izan dira, 7 astean atsedenik gabe. Tartean, 110 kilometroko lasterketa ere bukatu genuen. Xisko eginda gaude, Bitxori eta biok, baina gorputzaldi onarekin. Estropalari garaietako sentsazioak gogorarazi dizkit, eta jende paregabea ezagutu dut. Horixe saririk onena. Nire gorputzaren mugak zein diren ezagutu dut saio honetan. Asko sufritu dut, baina placer bat izan da hemen aritzea. Hori meritua dutena kamerariek ere, kriston lana egin dute. Hala ere, hau ez da hemen amaitu. Ibonek esan duen bezala, extrem bukatu da, baina gailurra martxan jarraituko dugu. Laster itzuliko naiz nire beste lagunarekin. Ark esango lukeen bezala, hurrengo gailurrean ikusiko dugu elkar.